Kaixo, ongi etorria zenbatzeko bigarren teknika zuez diagrama bat egitea da. Ikusiko dugu nola egiten den lau adibide aztertuta. Lehenengoak honela dio. Ilara batean lau lagun zenbat modutan jar daitezke? Lau lagunak dira Antoni, Beatriz, Cristina eta Diego. Ordan, hortarako zer egiten da? Lehenengo deskonposatu. Ordan, hastekera, hemen hasten bai magera, lehenengoa zen izango den, bigarrena, hirugarrena eta laugarrena. Hoi da egiten duguna lehenengo. Horran hastekera, lehenengoa zen jarri daiteke. Adibidez Antoni, horran jartzen da lehenengo Antoni. Bigarrena zen jarri daiteke. Hiru aukera daude, ezta? Edo Beatriz, edo Cristina, edo Diego. Bide honetatik jarraitzen badugu. Lehenengo baldin bada Antoni eta gero Beatriz, hirugarrena zen jarri daiteke bi aukera bakarrik gelditzen zaizkigu. Edo izango da Cristina, edo Diego. Eta laugarrenean, hemen bat bakarra dago ja. Diego gelditzen zaigu, eta hemen bakarra dago Cristina. Horren, hemen bi bide egin ditugu. Lehenengo baldin bada Antoni eta bigarren Cristina, hemen bi bide daude, ezta? Izan daiteke edo Beatriz, edo Diego. Baldin bada Beatriz, hurrengoa ze gelditzen zaigu ACB, gelditzen zaigu bakarrik D. Eta hemen ACD, gelditzen zaigu bakarrik B. Eta zer gertatzen honekin? Hemen ere bi bide daudela, izango izateke A eta D baldin badago, gelditzen Beatriz eta Cristina bakarrik. Eta baldin bada Beatriz hemen da Cristina, eta hemen Beatriz. Orduan, Andonekin zenbat aukera desberdin izan ditugu? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hoi da, lehenengoa. Baina, zer gertatzen hemen jartzen badugu, Beatriz, zenbat atako zaizkigu? Besteen beste. Eta egiten badugu, Kristinakin, besteen beste. Eta Diegokin, besteen beste. Horren, egin bako nuke, 6, lau aldiz. 6, bider lau, 24 modu daude, desberdinak. Jakiteko zehazki zeintzu diren, osatu barko nuke, zuez guztia. Horren, hau da, lehenengo problema. Bigarren problemak honela dio, zenbat modu desberdinez geldi daitezke hiru dado botatzean. Orduan, lehenengo deskonposatu ingo dugu, botatzen badugu, lehenengo dadoa, bigarren dadoa eta hirugarren dadoa. Orduan ingo banuke, botatzen denean, zer daiteke bat, ezta? Edo bi, edo hiru, edo lau, edo 5, edo 6. 6 modu daude, ezta? Bueno, hemen bat atatzen bada, zer daiteke bigarren dadoan? 6 aukera daude, ezta? Ataiteke bat, ataiteke bi, ataiteke hiru, ataiteke lau, ataiteke 5, ataiteke 6, ezta? 6. Eta hirugarrenean, hemen ataiteke bat, bi, hiru, lau, 5, 6. Eta hemen, baita ere beste 6. Eta hemen, beste 6. Eta hemen ere bai. Eta hemen. Nola kontatuko genuke? Hemen 6 aukera baldin badaude, hemen daude beste 6, hor beste 6, beste 6, egin beharko nuke 6, 6 aldiz, 36. Orduan, hemen baldin badaude 36, hemen zen badaude beste 36, adar berdinak ateratzen direlako, eta hemen ere bai, eta hemen, eta hemen, eta hemen. Horrek esan nahi du, egin beharko nukela 6, bider 36. 216 modu. Horrela gertzen direnean, beti errepikatzen ari direnean, badau beste modu bat egiteko ere bai. Zer daude? 6, bider 6, bider 6, berreketa bat. 6 berriru, 3 aldiz daudelako. Orain, hirugarren ariketa egingo dugu. Lehenengo irakurri egin behar dugu. DBH-ko laugarren maila egiteko ikasle batek hautatu behar du. Ibilbide bat, 3 daude. Aukerako irakaslei bat, 8 daude. Frantsesa, alemana, informatika, musika, teknologia eta bat. Historia, ean edo euskaraz, edo ingelesez. Aukera egiteko zenbat modu daude. Orduan, lehenengo zer egin behar da, deskonposatu, ezta? Orduan, 3 ibilbidean, deskonposatu dugunean, zuez diagrama egiten hasiko gara. Ibilbidea, zenbat daude? 3, ezta?
izan daiteke 1, 2, 3. Lehenengo ibilbidea hautatu dugunean, ze aukerako daude 8, ezta? Daude A, B, C, D. Horren, 8 adarrate hartzen dira hemen. Eta historiakin, hemen 2 adarrate hartzen dira, bakoitzetik. Euskeraz, inglesez. Euskera, inglesez. Lehenengo ibilbidetik zenbat aukerata zaizkigu orduan? 16, ezta? 8 2 aldiz 16. Horren, hemen 16 baldin badaude, hemen zenbat daude? Beste 16 salduko zaizkigu. Daudelako haudenak eta hauek. Eta hirugarretik ere bai. Orduan, nola egingo genuke? 3 bider 16. Deala, 48 modu desberdin, ezta? Eta beste era egiteko, zer izango litzateke? Bidertzea. Hemen 3 aukera baldin badaude. Hemen 8. Eta hemen 2. Atatzen dira ja, zuzenean, 48 modu. Biderketak egiten dira. Problemak honela dio. 6 zifrako zenbaki egin daitezke 2, 2, 3, 3, 3 zifrekin. Orduan lehenengo deskomposatu egingo dugu, ezta? 6 zifrako baldin badira, izango da, lehenengo posizioan dagoena, 2., 3., 4., 5. eta 6. Deskomposatu ondoren, hasi gaitezke lanean, ezta? Lehenengo zifra, zer izan daiteke? Edo 2, edo 3, ez dugu besterik. Orduan, edo 2 da, edo 3 da. Ez dugu besterik, ezta? 2 baldin bada lehenengoa, 2. zifra zea izan daiteke? Edo 2, edo 3. Ezta? 3. zifra. Izan baldin bada 2 eta 2 urrengoa izango da, derrigorrez 3, ezin da izan 2. 2 biko bakarrik ditugulako, beste dira 3koak. Orduan, bidea bukatu da. 3, 3, 3, 3. Hau da zifra bat. Ezta? Zenbaki bat. 223.333. Hemen 3 baldin bada, ze aukera ditugu? 2 aukera daude, ezta? Izan daiteke edo 2, edo 3. 2 baldin bada, ja, 2 hartu ditugu. Orduan bakarrik gelditzen ezkigu 3ak. 2, 3, 3 baldin badugu, hemen oraindik badugu aukera 2 hartzeko edo 3. Orduan, 2, 3, 3, 2 baldin badugu, 2 biko hartu ditugu. Horren, ez ezkigu biko gehiago gelditzen. Eta hemen, biko bat bakarra dugu, hartu ezakegu biko bat, edo hartu ezakegu 3ko bat. Bide hontatik, azkenekoa ze izango da, derrigorrez izan bada 3ko bat, ze 2ak gastatu ditugu, eta bide hontatik, 2 izan behar du derrigorrez, ze beste denak 3ak dira. Oraingoz, 5 zenbaki desberdin aurkitu ditugu. 3 ezabatu dut eta berago idatziko dut. Hemen adarrak oso bera joan zaizkidalako, ezta? Orduan, 3 baldin bada, ze izan daiteke bigarren aukera? 2 edo 3, ezta? Eta hemen, baita ere, 2 edo 3, 2 edo 3. Orain ez dago arazoik, ezta? Bueno, hemen zer gertatzen da, ebede baldin bagoaz, ja, 2 hartu ditugula. Orduan, besteak izan urte derrigorrez 3, 3 eta 3. Eta 3 baldin bada, 2 aukera daude oraindik, 2 edo 3, hemen baita ere beste 2 aukera, 2 edo 3, eta hemen 2 edo 3. Hemen, hartu ditugu 2ak, orduan derrigorrez hau dira 3, 3, hemen oraindik badu beste bide bat, hemenik 2 izateko eta hemen 3, 3 eta 2. Orduan, bide guztitatik egon behar dute 2 biko. Adibidez, hemenik joaten nola geha, ikusi, 2 eta biko bat. 2 eta biko bat. Denetan dago, ezta? 2 biko. Eta hemenikan jarretzen badugu, zer gertatzen da? Ja 2 biko hartu behar dugu beste 3 eta 3, hemenik 2 aukera daude, 2 izateko edo 3 izateko, orduan, jarretzen badugu, zer gertatzen da? Hemen 3 da, eta hemen 2. Hemen izango izateke 2 eta 3,
3, 2, hemendik izango litzateke 2 eta 2, eta bukatu dugu. Zergatik 2 eta 2, ze 3ak, lau 3ak jarri ditugu. Horan, haste baina kontatzen, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 zenbaki. Elementuak errepikatzen direnean, arazoak sortzen dira zuhaitz egiterakoan. Komunitzaizu praktikatzea. Eta ondo ulertu duzulakoan, beste bat arte. Agur?